Eskerrik asko nire txorie berezia harrapatzegatik. Tori saria merezi duzu eta. Eskerrak zuri. Sigilurik edo fakturarik behar alduk? Txampon gizona. Heroi berria. Arrazoi duzu, jauna, gu gara hiri osoko bankurik ospetsuena. Pazientzia pitin bat, mesedez. Zure eragiketa bukatzen ari da. Tori, zure kartilla, egun hona izan. Laizter biteruin planetara bueltatuko nauk. Zertan ari aiz, babalore? Zergaitik ari zara, txampon gizona imitatzen mote. Onguru. Etzazu inoiz pentsatu kasman bezalakoa zarela. Milioi, nola izan liteke? Zure soldata tristearekin, bankuren bat lapurtote duk? Xo eta kontu zibili, polizia nauketa. Orduan nola demontre lortu duk hainbeste diru aurrestea? Zakit, Hau ez da bidezkoa, ator nirekin, poliziaren gara jungo gara. Nik ez dut ezebez egin. Edo, txapat, beste gauzatxo bat egin dezakegu. Arribitxi batzuk erosten badizkidazu, ez diot inori esango. Asko txapat, oso ederrak dira. Madrikatua. Neska honen erruz dena galtzear nago. Nire aurrezki guztiak erabili ditudan arren, tanke erdia bakarrik bete ahal izan dut. Dena den, neskarekin gastatzea baino beagoa da. Lingote guztiak eramango ditizgu. Txapat, bulegotik deika, joan zaite Sobieta kalera, joan bankura, lapurketa violentxerekin gauzatzen ari dira. Lokuluzka orduan, bibarikatuak. Itxura eskasa daukatena. Atxerriterrak izango dira, berdin du, atxilotu behar ditugu. Atxera, iesera ekin. Tipo hauek monstro hutsak dira, oazen ebendi. Egiten dut hemen morri hauek. Pazioko polizia osoak dauka, tipo hoiek atxilotzeko agindu. Duguna errizkitzea da. Horren bila daude? Ni izango naiz garaile. Urrea bepurtuko diet. Eraldatzeko momentua heldu da. Kasman izateko unea. Orain showtime! Zioko, gerrari aurrizlean nauzue. Kasman! Lehendakari jauna, ez zaiteztek eskatu. Berorekin nago eta. Kasman, gerraria naiz. Ezkenean ere, plazerra da zu ezagutzen. Bai, plazerra bai, baina jakin beharko zenuke nire zerbitzuak oso garestiak direla. Ez nazel bat ere merke, horregatik deitzen naute. Kasman, ulertzen. Zure presioa zerbitzuen. Esate baterako urre guztiaren erdia gustatuko litzaidake jasotzea. Urrearen erdia ordainsari handia da. Dena den, gure bizitzek balio dago, ezta? Bai, jauna. Ze ondo, hainbeste urrearekin nire planetara bueltatu izango naiz. Monstro bitzaile hauek akatu, eta nire planetara bueltan. Dior, basurde madarikatuak, espazioaren izena. Kasman. Oh, kaixo, Kasman, ze mutil erdena, ze guapo zau. Liteke, biziri jirretzea madarikatua. Zure espaziontxea apurtu genuen arren, nola liteke? Bai, egia duk, nire espaziontxea zanpatu zenuten. Koipontxiak,
Hala ere, lurreratu nintzen. Alizan nuen moduen lurreratu. Txapat izeneko mutiko bat hil. Tipo bat zanpatu zenuen, Eutxo! Aia, zirtua iz madarikatu. Gustuko zaitu tximukume madarikatua. Zue amore, lodikoteak. Man, gerutu guapo, ikusten zaitu. Osunezka hauilik ikusi nahi, gelditu zaite sorberto. Zeu beti bezala, azpijokuetan txerri semea. Kasman jauna mesedez, salbatu nire gorputz liraina eta aukelarekin orain. Zela nona, nahi, guazen hemendik, eta zu zaitez mugitu, ergelanakoa. Gizona, salbatu nazen zu mesedez. Egizko pizua daramagoa nahi. Saiatu zaite zurrea sartzen tankean. Energia handiegoa izango dugu eta. Bai, saiatu. Zindu zinetzi, erregai moduan erabiltzen dute urrea. Aize gaizki. Lere, pizua murriztu beharko dugu gure espaziontzian. Alde hemendik, emagaldua, kanportoko hau. Ez. Gizon! Azmantxu, hemen nagon! Montre, zarutu ernusuz hazi eroialako. Nola izango da aurrean ibaino garrantzitsuago? Salban azazu, alpia! Eneienkoa zen eskastuna. Baina ze izan da hori, urrean ibaino gogokoago, duzu ala, ze de montre? Izpasuntzitik nahi duzu kanporatzea, ala? Botako hau. Bueno, ez. Baina esari zareta ez da potroak, utzi urrea botitzeari. Hori nire soldata baino 1000 bider handiagoa da. Zuek soberan daukagu. Alegria! Ganora bakoa, espaziontzia gidatzeko, kapaz izango haiz? Azmanen esku gozoa nire aukitu du. Makarrik aurreraka mantendu behar zenuen, hasta potroa. Etzintekek izan. Tu zarete, labeso morruko ipestoak. Zurrea bota, niretzako izango da aurre hori. Buelta baiozun duzia nahi. Baina horrela ez naiz jauziko, ez duzu lortuko. Txampon gizon! Tikantu nirostika da, alboskoak. Tori hau, txiro ez jakina. Azkenean putakumea, bota dut. Sentitzen dut lodikote, zure espazontzia daramat. Azman maitia, lortu duzu. Ni, helburua bilatzen, helburua
Helburua, espaziontzia tokatu. Zara burugabea. Niri tiro egin burugabearekin. Ez, baina zer gaitik, etxitek izan. Ni izan al naiz? Fortuna! Gasman, ondo al zaude polito... Gasman, zenbat posten naizen zurekin egoteaz. Ondo zaude, ezta? Orain aprobetxatu dezakegu hortik oporretan joateko. Ze egingo didazu, hortik joaten garenean ze egingo dugu. Nora eramango nauzua faltzera, haien ez ondo zurekin. Honek zoritxara kartzen dit. Ze demontre ingo dut orain, urregabe, nola bultatuko nezplan. Zer gertatzen da, maitia? Zer da bilgaizki hemen? Erregaia bukatu dela. Zapatuko gara. Kogara. Zure belarrituko talepokoa. Zoratu altzara? Ez? Nabe aurrea behar du, ibiltzeko, hori da erregaia. Azkar, pertsona uste. Baina beste batzuk erosiko dizkidazu. Imukumeakoa, mendekoa egongo da. Atxu! Ez dakit noiz bueltatu izango naizen nire jaioterri planetara. Txapat! Kaixo, txapat! Kaixo, Ze modu zaude? Gitxun baina belarrit belditut. Zuk erosiko dizkidazu belarritako batzuk? Eta orduan, zita bat eduki dezakegu, bakizu. Tori, Hala, eta zer da zure kartilla? Hemen dirutxe egongo da, ze ondo, ezta? urria erosial izango dut. Arribitxiak! Baina ze demontre, hemen ez dago. Non zoaz? Txiro alakoa, hemen ez dago dirurik. Txapat! Ez nauzu ogurtu ere segi. Gasman eta bere alter ego txapatek gaizkien aurka borrokatu behar izango dute. Urrea lortzeko eta lur planetatik egunen baten joan ahal izateko. Sorte on, txapat! Sorte on, Gasman!